Osasun sailburuarekin batera, Osakidetzako zuzendari nagusia, larrialdietako gerentea eta Arabako Unibertsitate Ospitaleko pediatria burua izan dira legebiltzarrean eta argibide zehatzak eman dituzte Ganuzari gertatutakoaz. Estamos ante un desgraciado caso puntual, fruto de una complicación muy grave. Ikerketak eta autopsiak diotenez, bat-bateko shock septikoak jota hil zen neskatoa. Shock séptico fulminante. Infección fuera de control. Infekzio oso larria da, ezoikoa eta heriotza tasa handikoa gainera ordu gutxitan azaltzen da. Pediatria buruak esan du, alta ematerakoan, Txagorritxun egindako azterketan ez zela horren aztarnarik ikusi. Ospitalean eman zitzaion arreta egokia izan zela dio espedienteak. Desegokia berriz larrialdi zerbitzuko medikuak izan zuen jokabidea, eziolako behar bezalako garrantzirik eman amak esan zionari. Que lleva toda la noche agonizando, que emite gemidos, que tiene la mirada perdida. Ikerketaren arabera ambulantzia bidali behar zuen eta ez medikoa etxera. Hala ere txostenak dio erabaki horrek ez zuela heriotzan eraginik izan. Que sinkó expediente disciplinario. Zigor espedientea ireki dio Osakidetzak. Aneren heriotzak ez zuela zerikusirik izan Trebinun bizitzearekin esan du berriro ere Darpón sailburuak eta bai Osakidetzak eta baita Gaztela eta Leongo osasun zerbitzuak ere esan dute ondo jokatu dutela eta koordinatuta.